Ongi etorri Bizion saiora. Bizitza aktibo eta osasuntsua gure bizitzako etapa guztietan garrantzitsua da. Gorputzak mugimendua behar du, eta ariketa fisikoa da osasuna, indarra eta bizipoza zaintzeko aliaturik onena. Menopausia bizi aldaketa naturala da, baina askotan zaila egiten da sintomekin bizitzea. Kirolak eta ariketa fisikoak nola lagun dezaketen ikusiko dugu, gorputza indartsu eta orekan mantentzen. Adinean aurrera egin arren, aktibo jarraitzea funtsezkoa da bizitza osasuntsu eta orekatu baterako. Ariketek eta jolasek aukera ematen dute gorputza eta burua lantzeko, eta Lazkaoko kiroldegiko klaseek hori helburu dute. Mugimendu egokituz osasuna zaindu eta giro alai eta atsegina sortu. Gaur, menopausia garaian, ze ariketa aldian in, salduko zuen. Egiz izan, honik irailetik, aseginenetik, ziran igual ez, perfil hau etzan etorten, baina izan ez dakit, oinatin kurso batzuk edo munziala badakit, eta ordutik, bai etorri zela jentia, menopausia garaian, indar ariketak oso garrantzitsu dela esan doztai, zer aldotin, eta bai, igarri dutela, gorakada bat alde hortatik. Bakoitzak bihar desberdinako, ariketa berdinak danontzat ez dut jarten, egokitu egiten dut ariketak, eta bakoitzak desberdinak bai. Esan duen mouran, indar ariketak dira funtsezkoak menopausia garaian. Orduan, ze ariketa ingu gaur? Gaur ingu 3 ariketa, garrantzitsuenak edo bentzete muskulatura importantienak implikaen dauenak. Hasiko gara prentsatik, makina gehiago badaku hanka lantzen dauenak, baina hause igual da osuen lantzen dauenak, orduan, inguna da jasarri gura bozu, pixua ja jarri dutzut, orduan. Jarriko zu hankak hementxe, zorbaldan da belaunan parera, hori da, ez jarri, ez oso juntu, ez oso zabal. Lantzeko orokorrian, muskulaturia. Gero eta zabal hau jarri hankak segura du implika, igual gluteua gehitxu implikaen dula, baina guru osotasunia landu, orduan, inguna hemen obatuta zauzela ondo bizkarra zuzen, eta hankak, hori da, apoiauta, eta hankak zuzen dakotzunean, zuzen, atzerai, eta hor, 80 gradutan dakotzunean, berriz aurrera, ez du nahingo da, behin, zuzen dakuna, ez du topauko, ez dela, tira egin gabiz, eta lumbaretatik tira egin du, orduan, holako, 10 errepikapen ingu, 3 aldiz, 3 serie, hori da, pixuz ondo, ez da. Bakoitza desberdina eta ariketa fisiko batzui toriko xekoi ondo, batzui hobeto, baina dala base oso importante bat menopausia garaian indar ariketak. Bakigulako osteoporosisa dala arrisku bat garai hortan, eta horrek egin duzkuna da indar ariketak ez urrorreik gor mantenketako muskulua irabaztia, orduan dala base oso bat garai horretarako. Ni beti zaten dut indarra, ariketak aerobikoak, eta gero, orekak, zoru pelbikoa lantzia garrantzitsua izaten da, mix bat, dana da importantia, baina indar ariketa egizea garrantzia asko dagoela. Hankak hementxe garriko zu, eta barri hartu. Orduan, hemen importantia izango da, bizkarra mugiten ez egotia denpora dana. Han remu egiten duenean, ipurrixan mugiten gabitzen ez, bizkarra mugiten du. Hemen inguna da, hanka jarri, hori da. Eta ukalondua pegauta dakula, hori da, zeu atzetxu jasarri, hori da. Eta ukalondua pegauta dakula, atzea bota. Baina, a ber, ingo zu, hori da, hori da. Orduan, importantia da bizkarra mugiten ez ibiltia. Oso ondo zabit. Segura hau esan bizkarra mugiten ibiltia, igual pixuekin ezin jula, eta gabitzela konpensatzen lumbarretatik. Eta hor alda egon arriskua, hori da. Pinitxo bat mugitia normala da. Hori da. Eta bezuak hemen zuzen dakunean, berriz atzera egiten du, topera jaguarik. Hori da, oso ondo. Gure oso topera jau ikusteko, hori da, eta hor ikustu zuia kurbain zabitzela pinitxo bat, hori ebiteteko da gehixen. Orduan, zuzen dakotzunean, hori da, oso ondo. Indar ariketan ni beti izaten dut, 2-3 aldiz aztian indar, oso ondo. Gisa da, azte magara esaten jo, eguneo etorri izan indar ariketak, itxera, ez dakiz zer,
Habitu hori mantenketia oso zaila, orduan, 2 aldiz aztia ninja, oso ondo, gero ariketa aerobikoa, 4-5 egun iten bu oso ondo, eta hori, geixo bat, egune honi bestot ezaten. Ikia, deskantzua be oso importantia dela. Bizkarna ariketatik gatoz, azkenengo inar ariketia ingu bularna izango dela, bai? Ingu, hankan inun movimentu gala, bai? Aurrera egiten du, eta behin hankak zuzendakunean, kasu honetan bezuak, ja, atzuzka egiten du, bale? Ez du topa egiten, makinan topia, bale? Orduan, hori da. Hortxo batu, hasi. Hori da, eta bezuak zuzendakotzula, jazta. Hor, atzera, eta 80 gradu dakotzunean, berriz aurrera, oso ondo. Topere jaugarik. Hori da. Oso. Gentia pentsatzen dut, gimnasioan bakarrik aldera inar ariketak, baina etxian inar ariketa asko aldeai, material barik, edo etxeko gauza desberdinakin, kilo bateko gauza batzukin. Orduan, egisa gimnasioak samurtasuna muten dutzula, hortako daulako preparauta, baina etxian be alternatiba asko dauz. Menopausia garaian oso lagungarria da indarra lantzea. Gainera, garai horretan gorputzean aldaketa hormonal garrantzitsuak gertatzen dira. Eta horiei buruz gehiago jakin nahi izan dugu Bizion saioan. Menopausia da ziklo menstruala behin betiko desagerpenakin hasten den fasia. Orduan, ja, ugalketa prozesua bukatuko litzake, menopausiakin batera, hemen emuten dana da, hormonan produkzioa gelditu egiten dela. Orduan, hormonan beherakada bat egongo litzake, eta batez izaten diala estrogenuak, eta orduan estrogenuan beherakada honek sortzen dauena hainbat aldaketa. Bai fisikoak, baita emozionalak be bai. Aldaketa fisikoeri dagokionez, estrogenuan bajadiak eragiten dauena da, lehen esan duen babes horrein falta, orduan, ezurren mineralen densidadia gutxitu ingo litzake, eta orduan osteoporosia arriskua eta hausturak izateko arriskua handiketan da. Horrez gain, gaixotasun kardiobaskularrak izateko arriskua be altu gaua dela ikusten da, adibidez hipertensioa, dislipemiak eta bar. Honekin batera fisikoan gorputz konposaketari dagokionez ikusten da masa muskularran galera badauela, sarkopenia esatesakona, eta gantza, gure gorputzeko gantzak igo egiten dela. Hori fisiologikoki pasaien dana, estrogenuen bajadan ondorixoz. Emozionalki aldiz, ikusten da zela menopausiara jaiten dian emakumeak, igual ansiedade, depresio gaixo dakoila, gogo aldartian be gora bera geixau, ikusten da be bai zela euran labilidade emozionala be handitu egiten da, suminkorrau dauzela orokorrian, eta honi gehiketan baxau gainera, igual sofokuak eta sintoma horreik izaten diala, askotan lua eta deskantzuan be, egoten da hor alterazio bat. Horregatik oso importantia da, etapa honetan estrategia egokixak implementaitzea, menopausiak eragiten dozkunari guk kontra egiteko eta buelta emonalizateko eta alik eta osasun onera mantenketako etapa honetan. Dudabarik, bai elikadurak eta kirolak eskutik emunda fanbidaue etapa honetan, eta beste edozeinetan azkenean osasunerako ezinbestekoak dialako bioneik elikadurari dagokionez. Batik bat, oinarri izan egongo litzake fruta, barazki, lekal eta zereal integralak, eta batez be kalitatezko proteinia gaiketia, batez be masa muskularran galera bat dauenez, proteina hori sartu ezkero, masa muskularra mantendu alizateko. Aipatutako proteinaz gain, garrantzitsua izango da, hain ezaguna da noinko omega-3, adibidez, honen eragin antiinflamatorixuak asko lagunduko hau etapa honetan, komentadun prozesu danen aurka oso eragin garrantzitsua dakolako. Honez gain, kaltzioa eta D vitaminan ingesta pilimat altu hau izatea be oso garrantzitsua izango da. Aipatutako ezurren densidade minerala zela galtzen den horri adizionalki elikadura bidez laguntza bat emuteko. Eta adibidez, kaltzio iturri nagusixak izango liake esneki eta hosto berdeko barazkixak. Eta D vitaminan iturri nagusixak eguzkixan da, batez be sintesia eguzki bidez egiten dalako. Orduan, bai gomendatuko litzake menopausiara jaudian emakumetan, igual egunian 15-30 minutuko eguzki esposizio bat eukikia. Suplementazio moduan edo,
kasu bakoitzean baloratu beharko litzake, baina azkenaldiko ikerketatan ikusi da zela sofoko eta ainoikoa dian gabeko izardi eta horren aurka isoflavonan suplementua oso interesantia dela. Honeik azkenean dia fitoestrogeno batzuk, emakumeen estrogenuen antzerako itxuriakoinak, beraz gure organismoan lagunketan daue sintoma horre gutxiketan. Duda barik, menopausiara ze egoera, ze osasunetan nahi aiken garen, klabia izango da gero menopausia ondoren ze sintoma eukikun eta zela fango garen hortik aurrera erabakitzeko orduan. Geroz eta hobeto osasun hobea nahi hau menopausiara, askoz hobeto hobia izango da etapa hau, hori duda barik. Eta gero noski bai, individuo bakoitzan arabera be aldaketan diala sintomak, aldaketan diala eraginak, eta gero horren arabera be bai implementau biako dia estrategia konkretu batzuk edo beste batzuk. Ontxe aerobikoan gunian gauz, eliptikakin, oso importantia da, lehen esan dumura ariketa aerobikoak, aldi izan inpaktuzkoak edo ez, inpaktuzkoak gomendagarriak noiz dira, pertsona hori ohituta dagoenean korrika itxera edo inpaktuzko ariketa horrek itxera, bestela, nik gomendaketan dutena, eliptikan egotia, inpaktua ebita egiten dalako, edo zintxan, edo kalian pasea itea, hori, 4-5 aldi zaztian, 45 minutuko paseotxo batzuk, eta aukeran, guraldi hona daunean, guzkisekin, kalian, esan duen azurran osteoporozisatik, vitamina D hori hartzen duelako. Orduan aukeran, kalian, vitamina D horretik, baina alternatibak eliptika dira, zintxa dira, bizikletak dira. Konfidentzia irabazten dago euran buruakiko, egunerokotasunean, ikusten dagoelako, gero eta injartxu egon, oreka gehiago dakotzula, eta hoxe, esaten dago kalian eta konfidentza gehiago, bilterako orduan, batez du orekatik, eta muskulaturi handixo dagoelako. Leheketan dut ez dela, pauso samurra emuteko, baina gitza da, azkenien bat etorri bi nik uste dut oso bakua bebalizio dagoela, fan naiz gimnasioera eta ariketa jarri doz, eta nik uste dut bai dela zeo zer badabilela 2 horik entzen, ze nik garri dut iraietik ona goraka bat. Danetik dago hemen ja. Hemen 16 urtetatik, ez dakiz zenbat esango zu 10 urtera arte. Hemen perfila danetik da, bakoitza behan helburuakin, batzuk gura daue estetika hori topau, beste batzuk lesio bateatik datoz, eta gura daue imagina belauneko operazio batetik hankia hobetu, beste batzuk osasun orokor bat, orduan egizia hemen perfil oso desberdina duzela. Oin zoru pelbikoa lantzeko ariketak, hori inkontinentzia hori prebeniteko, oso garrantzitsua dira menopausia gara honetan, orduan bi ariketa ingo, ingu puente de gluto ariketia, eta gero inguna puntilletan jarteko ariketa bat, oso ondo torten dela inguru horretarako, orduan, inguna da, hementxe jarriko gara, bizkarra bota ingu, eta bezuek emendakula, inguna da, ipurdixa igo, eta zuzen jarri arte, hortxe, bat eta bi, hori da, bat, bi eta bera, hori da, hortxe, berriz, gora, holako beste 10 errepikapen ingu, hori da. Hemen ikusten bu, gune hori jartuta dakula edo, alduna hain da, pesatxo bat jarri, disko bat jarri, pixu hori eketako, edo barra batekin, aldai. Hori da. Digarren ariketia, zoru pelbikoa lantzeko, inguna da, puntilletan jarti izango da, paretan jarrikoa eroso, ez izateko oso aurrein gauzela oso batzian, bizkarra zuzen, postura egoki baten, eta puntilletan jarrikoa 3 segundo. Gora, hortxe, bat, bi, eta 3, eta bera, hori da, berriz, hori da. Horrelako 10 errepikapen ingu, 2 3 serikuak, hori da. Eta hone bela, unketan dozku, hori inkontinentzia, hori lehen esan dunea, hobeketara, edo prebenitxera. Etorten dianean menopausian inguruan da galdeketara, esan dut, menopausian inbiharreko ariketak orokorrian edozein pertsonak inbiharreko ariketak diala. Azkenian, hori, gurulako ezur hori ez dut eduki, muskulaturia landu, eta uste dut dala edozein pertsonak inaleken ariketak. Etxian, igual, mengo pixu karga hori ezin izangula sartu, baina igual alduin, uda garaitan kanpora faten gara, deskantzu hartzia ondo torten da, ez da beti join jarra ariketak inbio beti, oporrak danontza dira oporrak, baina egisa da, niri galdetuta edo dakin batematik galdetuta, aldala gokitu etxean iteko ariketak.
Ondoren ikusiko dugun saioan adinekoentzako soinketa klase batean murgilduko gara. Mugimenduaren bidez osasuna eta ongizatea lantzen diren espazio bizigarri eta parte hartzaile batean. Azken finen, hirugarreneko mugimendun igual ja gutxixo, mugimendu aldetikan ez diela horren beste moitzen eta harintasun hori eukitze aldea eta egunerokotasunen eitituen mugimenduk eta azken finen behiek hobeto eroso sentitzeko eta harinago sentitzeko behiek. Egunero eitituen gauzek edo zer gauz jasotzeko, edo iseritzeko momentun, edo oinez paseok emateko eta holako gauzak, ariketak kalen inbar dituen gauzak eta hoitan launtze aldea, indarra eta harintasuna bi. Adibidez, harintasuna mugimendutan harintasuna izatzea, horrekare baita pixu desberdinak jarrita behien gorputza kontrolatzea, mugimendu desberdinetan, indarrare baita, pixua hartuz eta zehatuz, eta malgutasunare baita, mugimendu desberdinak landuz, eta horrelako ariketak. Behiekin baita, behi galdetu egiten diau, pixu honekin zemuz, eroso zauden ez, eta hola, eta bezala gutxitu, eta behiekin hitz egiten. Eta behi ikusten baita, nola moldatzen dien, eta aldatzen jute geha, pertsona bakoitza mundu bat izatea normalen, eta orduan pertsona bakoitzea oinarrituz. Badibidez, hemen, esan dizut, hirugarren hainen emate deu gela, baina gero pausokako ere baita daukeu, eta pausokan dia biegun, eta atzetzen dia paseoak emanez, herrin bertan, paseoak emanez. Esan dizut, egunero paseok, mugimendu ibiltzeit denak eseri, zutitu, eskailerakillo, pixua altxa, holako zeak lantzeko, hemen jolas bidez, eta elkarlan bidez lantzen diteunzeak badia egunerokotasunen launduko dizunak eta zu eroso zaudenak eta indartsu sentiarazten dizuenak. Gora eta bera, da ondo luzatu, Venga, irik eta itxi, besarkada bezala. Goaz erankakin, belauna gora. Batzuk aurren bestekatzen hartu lekue. Beso gora, eta gero bera gerria, berriz, luzatu gora, eta bera. Makiekin hasiko da, luzatu gora, ondo, eta bera. Luzatu gora, ondo. Makila lurren jarri, esku batekin, bestea atzea. Askatu eta atzea juntakon, bestea, Askatu, atzea eman eta bestekin hartu. Makila luze jarri, eta makilek ez du eroi behar. Hola, hemen, askatu eta bestekin. Luze jarri, ondo jarri, eskuz aldatzen. Venga, bazen. Guztaien. Nahi eman gabe, Mugimendun eta orekan baita asko nabaritzen da, eta harintasuna. Hasieran igual gortugo bezala igual etortzen dira, mugimendu hoi ez dezulako igual gorputz guztia lantzen eta ez dezulako zehatzen, baina hemendikan zatuta ikusten duzu erosogo, harinago, luzatugo esatean bezala, hola, esan dizut hasieran, behin arten baita nola ez dian ezautzen, igual hasieran gutxixo ezautzea eta pixkat isiago, mugimenduko eta makalago, baina gero pixkanaka aitortzen nahi dianen eta behin artean lantzen nahi dianen, behin arteko harremana oso erosoa, oso itxia, oso polita, eta harintasunen baita ikuste dituzu etortzen janen baita harinago etortzen diala, pozik, irrifartxu eta beste zeba da. Uztaiak, hau ingenun aurreko baten, guatzekea boro hien jarrita, esku eman da, eta uztaia, gorputzen zehar. Guatzekea ez da? Venga, boro hien jarri, esku eman da zuen artean, hori da.
distantzia hartu, borobilen, denok. Beste aldetik baita asko lantze dugu, behien arteko erlazioak, hau da, igual, jende asko, adin baten ja bakarri bizio, gutxixio zatzi, eta orduan behien artene baita harreman hori lantzea, orduan gauz guzti horiek lantzeko, talde lana, jokuk, jolas bidez, behien arteko elkarlan hortan baita saiatzea zehatzen, orduan gauz desberdinak zehatzen, eta esan dizut, material desberdinekin, mugimendu horiek lantzea, baina elkarri launtzen eta elkarrikiko lanketa hortan. Gora, hoi da! Iepa! Hola, guainankak, Maixabel? Hoi da, elkarri laundu. Elkarri laundu. Iepa! Bale, bestaldea jetxi, Juani. Hoi, eta guainankak. Hanka bat? Hanka bat, eta bestea. Hoi da. Oso ondo. Isidro. Bestaldea jetxi, hoi, eta guainankak, Isidro. Hoi da. Berez, esango zana zen, indarra eta hori dena lantzea, baina nire ustez garrantzitsuna izango litzeke behaien arteko sortzen den talde harreman hori eta behaien artean sortzen giro politxoi. Nik uste horta etortze diela gehiago. Baita ere baita, egunerokotasunen harinago egoteko behaieke baita, eta horekak eta hori lantzeko, baina nire ustez behaien arteko harreman hortan, eta jendekin hitz egitea, eta egoera zea bat sortzea. Egoera politxo bat, guztua sentitzea baiek, talde lanen. Esate dizut, igual batzuk etortzen dira pixkatez, makalago, eta ja bukatzen deunen ikustezu ja askoz irrifartxugo denak hizketan, ez dakiz eta askoz hobeto atetzen dira, eta horrek egia da gutzako ere baita ikeragarria dela, eta gutzako ere osona. Elkarren launtzakin, tak! Hoi da! Iepa! Gorputza lantzeaz gain taldean jarduera desberdinak egitea garrantzitsua da beraien osasun mentalerako. Heldu askok zahartzaroa bakardadean bizi dute eta onuragarria da harreman sozialak mantentzea bizitza osasuntsuago bat izateko. Ulertu behar dugu gizaki soziala gerala. Orduan, gizaki soziala geran einetikan, baldintza ezinbesteko bat da, komunitatean bizirauten jarraitzea. Gu ezkera besteak gabe inor, ni ez ezin naiz existitu zu gabe. Hau da, nire nortasuna da izaera eraiki daiteke soilik besteekin banago. Orduan, adinez nagusiak geranean edo garai bat heltzenanean nun zahartzararekin lotzen dugun, berdina da, ez da aldatzen. Ulertu behar dugu taldean egiten diren gauzek beste esane bat hartzen dutela personantzat normalean. Egia da, denok ez gerala taldeetan etengabe ibiltzeko pertsonak, orduan, baita ere nik usteet garrantzitsua dela errespetatzea. Persona batek eduki bali baditu ohitura bakartiagoak, bere jarrerarekin, bere izaerarekin bat datozen gauzak dira ziurrenikan. Orduan, ere usteet errespetatu behar dan zerbait dela, hau da, persona bati batean zahartzarora sartu dalako, jubilatu dalako, edo ez dakitze egoera duelako batean taldean egon behar du. Bezalako konsignetan ez erortzea, edo ideietan ez erortzea, baizik eta, berak bakarrik gustora egoten balima da, gozatzen balima du bere erratotxoetaz, bere irakurketaz, bere margoketaz, bere musika entzuteaz, bere paseo bakartiez, hori ere uste badala zerbait errespetatu beharrekoa. Orduan, isolamendua ez da beti bakarrik egotearekin lotzen baizik eta nahi duenean, taldean egon, nahi duenean beste batzuekin egon, ze errekurso dituen inguruan horretarako, ez? Eta gizarte batean gauden nun geroz eta individualista hoga geran, geroz eta komunidade zentzu gutxiago egon daitekeen hainbat alorretan, bakoitzak oso okupatua dagoelako bere gauzekin eta agian bere zaharrekin egoteko aukerak murrizten direlako, aukera batzuk egiten ditugunean. Orduan, isolamenduak zer ikusia dauka gure maiteekin, edo zaharrak beraien maiteekin, zenbateraino elkartzeko aukera duten. Ea beraiek asebeteak sentzen diran beraien harremanetan, interaktuazio horietan.
Orduan, isolamenduak zer ikusia dauka ez bakarrik planak edo ekintzak edo kirola egitearekin, baizik eta afektiboki nola asebetetzen geran. Eguneko egiturak edo errutina bat izateak asko laguntzen du hirugarren adinean, ongizate emozionala kudeatzeko besteak beste. Errutinak azkenean pertsonentzako oso gauza garrantzitsuak dira, struktura ematen digutelako eta strukturak behar ditugu. Beste modu batera esan da, udaran edo porraldian gaudenean, jendeak ez du batzuetan oso ongi pasatzen struktura falta bat dagoelako. Orduan ulertu behar dugu, adinen nagusikoek edo jubilatuak daudenek bizi baldin badute esan dezagun oporraldi eterno bat edo ez infinito bat, badagoela arriskua horrek pixka bat struktura deseraikitzeko. Orduan oso garrantzitsua da errutina batzuk eraikitzea edo mantentzea, gero estresean eta egoera edo estado animiko depresiboetan jauzi ez daitezen. Bai? Ze ulertu behar dugu ere, aipatu ez dugun beste gauza bat dela identidadea. Hau da, lan bat egiteari uzten diogunean rola aldatzen da, bai? Eta hori dolu bat ere izaten da. Gure gizartean dola pertsebitua geran eta gure gurean dola pertsebitzen dugun. Orduan, rol aldaketa bat egoten da eta horrek prozesu bat ere ematen du barnean, gure barnean. Orduan, horri aurre egiteko garrantzitsua da rutina batzuk eukitzea eta estado animikoak kontuan eukitzea nola eragiten diguten. Kalera irtetea eta mugimenduan mantentzea funtsezkoa da bizi kalitate hobea izateko. Ulertu behar dugu argiaren garrantzia, aire naturalaren garrantzia. Serotonina eta melatonina regulatzen laguntzen du. Eta horrek noski loarekin zerikusia dauka. Orduan, argi naturalarekiko esposizioa oso garrantzitsua da. Ariketa fisikoa egitea ere oso garrantzitsua da. OMSak esaten du ordu erdi bat egunen egin behar den zerbait dela. Plano diferentetan egin behar diren ariketak direla uste dut nik. Bai fisikoki, bai psikologikoki, bai kognitiboki lanketak eta ariketak egin, maila emozionalan ere bai. Orduan, plano ezberdinetan landu behar diren parteak gera. Hemen ibiliko zate, hiruok pesakin ibiliko gea. Hoi da, eseri, hoi da, bajue da, hoi da. Eta berrizea esera. Eta gora, hoi da. Area. Adibidez, bida gaur egun egea bai da den geroz eta gehiago aigea luzatzen, adesan edo 80 gora ja jende asko da hori baita, eta hor garrantzitsua da azkeneko urte, bizi guztin zehar, bai orokorren, ze ariketa fisikoa egin barra dago, eta indarra eta gandu barra dago, baina da ez edade hortan gehiago, inbarko litzeke, esate dizut, urten gora jun ezkeo, zu ondo sentitzeko eta bizitza osasuntsu bat emateko. Bizitza osasuntsu bat eta ondo sentitzeko azkeneko bukaeran, azkeneko urte guztioetan, eroso sentitzeko eta gustua deuteko, bakoitza bere gorputzan jabe egiteko. Hau izan da gaurko Bizion saioa. Gogoratu, adina ez da mugak jartzeko arrazoi, baizik eta mugimenduarekin bizitza osasuntsu eta orekatu bat eraikitzeko aukera. Zaintzen jarraitu, aktibo izan, eta hurrengo saioan berriro elkartuko gara. Bizion!